Euskotren Ligan, Tolosaldea lehen kaletik, Arraun Lagunak bigarrenetik, Donostiarra hirugarrenetik eta Orio laugarren kaletik. Horrela abiatu dira lau traineruak eta berehala bitan zatitu da estropada. Arraun Lagunak eta Orio bi favoritoak nabarmen aurretik eta Donostiarra eta Tolosaldea atzerago hirugarren posturako borrokan. Lehia ikusgarria eskaini digute Arraun Lagunakek eta Oriok, ziabogara pare-parean iritsi dira. Irten Oriotarrak pikin bat aurretik eta hortxe hasi dira estropada irabazten Patxi frantsesek zuzendutako neskak. 4 segunduko tartea zabaldu du Oriok, baina Arraun Lagunakek ez du amore eman eta borrokan jarraitu du bukaera arte. Donostiarrak saiatu dira estutzen, baina Oriok ondo utzi dio buruari eta ia 5 segundoko aldearekin nagusitu da. Atzo Arraunek aterazion aldea. Hirugarren azkenean Donostiarra izan da 30 segundora eta gainean Tolosaldia izan du 4. postuan. Nadet Agirrek astindu du beraz Donostiako fabrika bandera. Gaur pixkat presillo, bigarrengo estropasan da, berez, ez genekan presillo hori, baina gauzak ondo egin ditun, ze, negu gorra junda eta internatzen baita ere, sentsazio honak ditugu eta pixkat horren bilean egin genuen etorri.